Aizu, patuako pari haundi bat egin dizu, entzun. Munduan 360.000 haur jaiotzen dira egunero. 15.000 ordu betean. Guztira 8.000 milioi gizaki gara. Horietatik 3.227.785 euskal herritarrak. Eta euskal hiztunak 1.000.000 bat baino ez. Baina zu, gaur, hemen zaude. Euskal Herri osoan 729 ikastetxek zabaltzen diote goizero euskarari atea. Aurten 24. korrikak 460 herri zeharkatu ditu. Milaka kilometro, milaka esku, baina lekukoaren atzean beti zu. Herriberatik herrigorara, EITB-tik kanaldude Euskal Irratiak eta Aleara. Dozenaka uin, paper, domeinu, lur, ate, baina guztien atzean beti zu. Zuk 2 estadio bete dituzu, eta beste hainbeste beteko dituzu etorkizunean. Munduko hizkuntza handienetan hiztun bat gehiago izan zintezke, baina ez, zu gaur hemen zaude. Zure arbasoen hizkuntza zaindu duzuna, zure alaben hizkuntza ikasten duzuna. Oztopo guztien gainetik onaino ekarri gaituzu. Zuk, guk, bide bat dugu egiteko elkarrekin. Gaur, hau hasi baino ez da egin. Pausu berri bat dugu emateko. 2027ko urtarrilean. Sarrerak eskuragai orain.